interesantea iruditu zait, gai bat da beti dena konstiente gehala, baino ez guztiz. Ze igual entzuteite inguruko albistetan edo inguruko mediotan, baino gertu tokatu arte ez gira guztiz konstiente izaten. Ondo iruditu zait, interesgarria eta informazio garrantzitsu eman diguela. Ni gustatu zait, usteet garrantzitsua dela holako gauzak lantzea. Interesgarria. Egokia. Nahiko interesgarria iruditu zait, ze azkenen guk pantailan ikuste genuen robot bat eta inorek etzekin nondiken ateatzen zana hotxa eta holata. Eta, Tolosan kontuz ibili herriko sarreretan. Konde Aldapa hasierako sarreran. Zein Belate eta Laramendiko sarreretan gertatzen dira istripu gehien. Batez ere bi autoren arteko talka dira ugarienak Tolosan. 2 egunetik behin ematen da horrelako istripu bat herrian. Siarrua zen emakumeena, lehenengo pertsonan kontatzen. Beak emakumeek bere historia kontatzen da gero gainean siarrua zen da zebilen. Gehien horrek inpaktatu dit. Gehien bat alaitzek, ze azkenen ikustezu errealitate badala. Eta burua altxatuzpenerako kamil handi baten kontra jo genuen. Nik kotxetik aginduta atera nintzen eta hori, zenduzpena. Badakizu zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Alkohola. Bai? Droga. Oso ondo. Eta abiadura, ezta? Eskerrik asko eta benetan izan. Egia esan oso ondo. Nik uste izan dela modu bat jendean atentzioa deitzeko, eta egia esan nola pixkat marrazki bat bezala zan. Nik uste gehiago deitu digula eta atentzio gehiago jartzea indigula. Alkola ean da gero kotxea ibiltzak inda hor festate baino lehen hortan pentsatzeare hemendik aurrera gehiago ingotera. Ez zaitez txontxomiloa izan. No se asmo digote. Don't be dumb.